Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur zerba edo azelga bolak prestatu behar ditugu tomate saltsan. Ikusiko dutzen bezala, modu desberdina barazkiak jateko eta gainera goxoak. Elikadura eta nekazaritza erakundea FAOren arabera dieta jasangarriak giza baliabideen eta baliagai naturalen erabilera optimizatzen du. Untekoan prestatu behar dugu azelga albondiga batzuk. Orden, erabiliko behar dugu azelga egosia, maizena 2 kolarada edo, ogi birrindua, baratxuria, arroltzea, gazna freskoa eta gatza. Horren egin duguna da pixka bat, txikitu gure zerba edo gure azelga, gero bolaka izago egiteko. Hau izan behar da, modu diferente bat, baina gure azelga jateko. Orain sasoian bete-betean gaude, hori, gure baratzeko barazkiak jateko, eta guri eta gure familikoei ez aspertzeko, modu diferente batean prestatzen dugu, eta hola sorpresa txiki bat ere ematen dugu, gure familiei. Ongi da. Eitzen diogu arroltzea, baratxuri txikitu ere bai, errexil pixka bat ere bai.
Gazna freskoa gehitzen dugu. Nahazten dugu pixka bat. Bi kollarada maizena ere bai. Eta ogi xigortua ere bai. Ogi nahasi, eta gero ja, albondiga batzuk bezalaxe, albondiga normal batzuk bezalaxe, frijitu sartain batean. Listo horrela, eta orain frijituko dugu. Zerba iodo hauniz ematen digu. Iodoa beharrezkoa da hormona tiroidearen formazioan. Balzenekien Zaragozako elikagai ikerketa eta teknologia zentroko baratze espezien material genetikoaren biltegian altxatzen direla Nafarroko 7 herritan Burgi, Galipentzu, Izaba, Lakuntza, Mendigorria, Sartaguda eta Buñuelen aurkitutako zerba hazien laginak. Hartzen dugu olioa frijitzeko. Eta egin dugu bolatxoak eta pastuko dugu pizkat irinetik eta frigituko dugu hor. Eta gero tomate salsa bat tekin zerritzatuko ditugu. Forma eman eta frijitu. Ikusten duzuen bezala, platera erresa da. Agian lan gehiago duena, hori, bolatxoak egitea. Zintzen bezala, itxura polita hartuko dute. Eta ez itxura bakarri, baizik eta goxoagoak izango dire.
Tomate salsa prestatu dugu, eta bertan bera utziko dugu gure albondigak, gure bolak, zerba bolak, tomate gustua hartu dezan, eta ja, fite mailara emateko. Desperenxago. Orain ja, plater batean zerbitzatuko dugu. Eta honekin, listo. Albondigak. Hemen duzue azelga edo zerba albondigak gazna freskoarekin eta tomate saltzan. Ikusten duzuen bezala, plater erresa, zaporetsua, arras goxoa, eta modu desberdin bat barazkia jateko. Proba intzazue. Zerba bolak gazna freskoarekin tomate salzan osagaiak 600 gramo zerba garbi, 250 gramo gazna fresko, 30 gramo maizena, 2 kolarakada ogi birrindu, arrautza bat, 2 baratxuri zizter xeatuak, perresil xeatua, irina, olioa, tomate salsa.